inguruko herritako jendik, ba, azkenin antzeko itzeiten du. Zerbait, osai, naturala da, normala da. Minon, ja, urrutizioa jo ezkeo, eta ja, difentzia nabarmenago izan ezkeo, hor bai, ba, gauza gigazten dira, esan dut, ostras, ba, guk ez dugu lasaten bazuko, lasaten zuz eta, bai. Bai, Euskal Kixek joku emoten dabe, bai. Bai. Bai, bat ez behar diferentzia marketan dabe lako, osea, zuk zuri edala konsideretan dozune, zure ondokuek diferente esaten dabe momentuen ja, pues, badago horre, zera. Azpeiti eta azkoiti ingurukuk eta, jo, unibertsiaren lekuz ditan, nozte? Eta ekin, bai, gauza asko ikasten dira, ez? Ba, argi itzari, bai, hemen dago eta lepo eta holako gauza, bai, gehatzen dira. Tratu aldi magazu. Nio itzen izabide, bidez, Arantzako batzuk etorri zenean, eta jila, osten ziren erraten, eta ze, zeiza jila erraten, eta ez, hori, beran jaitxun izan dena beti, ez, kasi-kasi hori. Eta orduan, guk honiztan kasi-kasi erranta, beraieko itura dute jila errateko, eta adibidez hori, ez. Bai. Otxandixon? Ba, ez que... Ze sabidez. Honen ama otxandixoko da. Otxandixon jun-jun esaten da beti, Ya, badakit, nire ama probak. Ez que oso gracioso, da. Bai, otxandixokin gaina, aramexok dauko, betiko harreman, ez dakit, gatazkatzue, ez dakit zelan esan. Ba, katxondeo hartute, baina, ba, beti, juen, guk juen esaten dugu, eta berak jun. Eta arrasetan juen esateko esaten da fan, fan binaz. Eta guretako hori oso graciosue da. Bai, fan hori, bai, gero atxabaltan daukie kabiru, famosue, ba, tra, bueno, ez dakit, batematik usten badaue, nervioso dauela, ero ez dakize, o prixeka, o, ero... Arrotute dauela, ero ez dakize, etxe, bueno, kabiru, eh? Oso, que bere gorputzien kabiruteko, ez politxe da. Baina hori gupe esaten dago. Baina esaten dago atxabaltu gupe esaten dago. Bueno, bai, baina nik uste doia hori gure injaula, ja, eh? Bai, eselik, eh? Portzilitako gainerako herritan horretan da goitxi eta behitxi, eta txalarren goitxi eta behitxi. Goitxi eta behitxi. Hori da nik uste dela iparraldetik urbiago daudelako, zugarra murdin ama zugarra murdikoa dela goitxi eta behitxi erraten da ere bai. Eta soindua erraten da ere bai. Hori da kontua. Eta muga, zugarra murdita txalarren muga iten dute, eta txalarrek sarakin ere muga iten dute. Eragin hori nabaritzen zaire txalartarrei, portzilitako bertzerriek ez dutena. Duk ez dut joaien hitzok, erabiltzen egin hau, bueno. Zaket. Betire, guain urte batzuk pasatu da gero ikusten zu pozgarria dara, ez? Erran biharrian... Bai, bineo. Erderera... Garaiaietan batzilatzen egin. Garaiaietan ez dakiz oso lasin, eta zaizate, ez? Baina. Eta garaia hartan, orain ja ez? Ez, bueno, garaia hartan, bakiz azkenia, mala urte, juzun inguru hartan, hitz bat honor batek arrebes erraten baldin badu, nahiz eta bere herrian hori garanta, ja, da, hiru hilabeteko katxandeo bada. Ze, bixau, bergarako egin beti asentuen kontu da. Bergarakua. Eta txantxiko errena. Hori bergarakua da. Eta oinatikuek esketan adukie, graziosue. Eura die, graziosue. Eura, berez ise die, bai da. Aditzetan gu jota etxendo honu eurak ekizekin itxie, ja, kuriosue da, ez? Xako eta xat, eta guztote xako, eta guztaitzen xako. Guztaitzen. Olako gure iteko pasatuko gira beste eskualki bat ez dara. Bai. Batzutan xibe. Bai, ez. Osa, txuetan zerea darek ez dutu trefosta. Trefosta emaitea denetan. Eta, bai. Trefosta. Gero, jamu, dena, uak emaitea. Uak denetan emaitea. Uak, soinua, ez da u. Uak. Eta jabo ere. Entzatzen gira ere bat zuzan egualdetak ez dintzatzen. Bai, bai, bai. Bai, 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 Uztot egualdekoa egetxako da Siberu guta jamai, no? Ba, egaitzen dugu egun honen janokotaz oraia. Kaixo. Kaixo. Kaixo zelan. Horako jokoak. Zerguk ez dukuzkoan egaiten kaixo da egun hon, jep. Hora, jep edo egun hon. Gauzu batzutan egiteko kaixo zelan. No. Bueno. Bueno, emaitzen. Bueno, bueno, egiten dugu denetan. Aber. Bale. No, ba, egotxea, eutxi, holako jokoa da igure, betzatzen da. Soinua iziak ikustuko dugu. Desberdina da, beraz. Desberdina da, eta guk ikustuko dugu soinuri, beraz, bariatzen. Bai.
eta eukaitea abezastasun hori izkutza bera, baina desberdin. Zometen iz, nik lanian ere ba, beste kaixo, egun hor kaixo. Gero horrei jaitzen dugu, gero eta gehiago alari kaixo, denei nik ere jaitzen dut. Ez da... Ni beti da, afi egiteko joko bat, ez bai. Da... Buk, hemen dago, horren bertzen da oso kuriosu, eta guk askotan grazia itxikotelan euskiraz eta gipuzkera eta goierriko, ez? Bai, ba, joera hori bat emitetako, bai, egitxe da. Grazia, ez? Bai, egitxe da. Zia, bini, motel, eta jo, ez, ba, na, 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 gure danin grazia puntu hori gure euskalki zibili biherrien, aldatu itxen dugu. Bai, bai, egitxe da. Eta... Exitu egiten dago, eh? Bai, nixo.